Joan den larunbatean azaroan 22an, 50 urte betetzen zian Franco hil eta Borboiko gure Juan Carlos jarri zutenetik errege. Eta egun hortan tokatu zitzaidan Oiartzungo udalak eta Txurtxur Euskara Elkarteak antolatutako euskara historian formakuntza edo zikloan baitan. Nera izan zen pixkat historiari begira azken saioa eta tokatu zitzaidan azkeneko 50 urte hauetan euskalgintzaren berregituratzea eta zalantzen garaiari heltzea. Hau da, kasi gutako gehienok bizi izan dugun garai horri euskalgintzaren edo ikuspegitik behiratzea. Donion Francoren heriotzaren momentutik gutxi gora bera, eta azkeneko 50 urte hauek gutxi gora bera 3 arotan edo banatu nituen. Azkenean Franco hil eta frankismo, ez dakit ez, demokratizaziorantz edo transizio garai horretatik heldu eta pixka bat euskalgintza itzaletatik ateratzen den garai horretan hasi. Hortik joan ginen gutxi gora era 1980 urtera arte edo. Hortik horraino izan zen, indarra, herrigintza eta artikulatzea. Gero, bada 80etik 2008 arte edo, euskalgintzak edo euskarran bizi berritzak goia jotzen du, supereraginkorra dira, eta euskara bada mundu berri bat erantzko tresna. Eta 2008tik honako bidean, bada pixka baia, euskaran erabileran kale neurketa egonkortzen den, pixkat atzerain eta egonkortzen den momentua, eta gaur dainoko ibilbide bat egiten saiatu nintzen. Ez bakarrik euskalgintzaren ikuspegitik, baizik eta baita nolabait egungo, momentu bakoitzeko gizartea edo gizartea pixka deskribatzen zuten hitoak edo ekartzen saiatu nintzen ere. Euskalgintza bera bere horretan nik esango nuke 80 hamarkadan hasten dela pixka bat, ez? Egitura gisa antolatzen hasten direnean, nik hor kokatzen dut euskalgintzaren sorrera. Euskalgintza igual egituratuaren sorrera. Bestela aurretik ere, ilunpetan eta itzaletan, ez? Euskara debekatuta zegoen garai baten, nolabait, etxeetan gertatzen ziren ikastolak edo gau eskolak. Orduan behar batetatik sortzen da, bulkada batetik, behar batetatik baino nik uste eta hasieran gehiago sortzen dela nahi batetatik, ez? Eta herri zapaldu baten espresioari lotuta nik hor kokatzen dut.